Listo ba, Muy hemen bien. barazkiak plantxan, osagaiak izango izkizuet. Kuiatxoa, gari zein zuriak, txerri tomateak, barrengorriak, alberginia, piper gorria, maldon katza eta oliba olioa. Listo, barazkiak ebakitzen hasi, Bai. plantxa tope dakauta, preparatuta. Hori, plantxa lehenengo importante da, Bai, Garrantzitsua da berotea, Bada, xendo ba. Bestela, a ver, bamustuko dugu, Bai. atuko txio bau, lau zatitxo niko esan. Borobilean. Esan dut barazkia garbita da, Bai. Antzematen da. Burrik handa ez arrastaka, Bala, horrela, Oio gozoikan. oso ikan hola xera. Vale, alberginia, Txerriak, txerriak erditik ebakita. Ez, hola xera. Hola xe maitero, zuan. Hola xera. Bine gozengo dira, Bai. hau ingo moztu, eta zuritu. Eta, Piskarola, itire batekin, azalak endu, zara kendu, baki da, ba, hori da. Eta ikusten nahi, bueno, igual forma desberdin emango dizu, dana borobilean. boloien. Dana borobilean. Bai. Borobilean. Nagazu beste, Ez. beste bat nahi, Zu esaten zuen bezala ni, ados. Ados, hori. Bai. Konformista. Bizka zoroztu bera gutxio, gurren dago. Arraz eso, bai. Hortan behin ez edeki oso habilidade honan. Arraz, ba. Beti inguratuta honaiz, ondo zorrozten zuenekin. Gaurdan itentzeak gaizki ditu. Zorroztuko, eta gero zorroztu berdan garatian, torpia. Ba, labana, nire jatetxean nire zoroztu ditut, Bai, Ba, eskuak ginen, osea, que... Erkertu. Bai, horrela. Zentsuri berdeak bai. Iru, horra, niko ezingo dira. Eraren moztu. Azala danak. Ba, bantxo mutxoken dukitu denak. Horrela. Listo. Listo. Eta guan, zea, piper gorri ere, bai, Bai. Bai. Horrela. Gazetitxo. Hemen garaiko barazkiak plantxan. Bai. Hori da. Hori gaina urte osoan aten dira, eta, bueno, batzuk aten dira garaikoa, baina, bueno, hau, garko unean dauzkagu egunero, hau. Hori da, bai. Horrela. Garritu. Horrela. Paindu arreglatu, zan, bai. Eta, listo. Listo. Lauekin nahiko, ezta? Bai, neko, bai. Hori da, eta Oso guan plantxako plato, gure. Niko bai. lilu hartuko, beste gauzik ez Bai. bihar. Barazkiak noski, barazkiak zure kontu. Bai. Listo. Geratu ditu. Eta guazen. Listo. Azken giro hauek ondo aprobetxatu behar ditugu. Bai? Guazen. Listo. Listo. Bale, nik eutziko izuta. Bai. Eta olio pixka bat, horrela. Olio bat zita. Hala. Nik eutziko plata. Oso ondo. Lenda bezi alberginiak. Horrela. Bueno, hori da, bai. Eta bueno, kontatzeko, loiola eta zitzen berkadegoa. Bai, oso da. toki politia da. Oso toki Baina, bonita. umiak inda joteko eta patxean hiltzeko oso toki gara. Bai. Umiak eta hiltzeko bizikletatan, da, venga. Bai, jardinetan, da horrela, ezta? Baina jardinetatik aparte zuek bertakoak izan da disfrutatuko zuek, baina erakartzeko orduan ikusten dut gaur egun mundu guztitik zehar izen handiko basilika. Bai, izin dugu, bai, oso. Mundu gaina udara alderan, mundu guztiko jesuitak etortzen dira, hango ejertzio egitea, eta... Hori da, oso, monumentu handik bai, jaten da, jende ezta? jaten da, bai. Eta gero ikusteare, bai. Bai, ikusteare jende jaten da. Bai, museua eta Elizabeare, bai, ezta? Goinazioen etxeare, bai, Guztira, hori da. Baina, Hori urte guztien zabalik ingo da, aukera izaten da ikusteko. bai, oin ja nego aldera, ja, bolego... Bai, hori turismo buleguan jakiten da justu ordu zehatzak Bai. nola dian. Baina prestatuta dago, bueno, ikusteko eta... Gogaina bizitak egatu ere badaure. Baita ere, hori da, bai. Hori da. Oan zea faltazza zua itaztan bakarrikan ekartzia. Torri bat. Torriko alda. Bai, Bai, hori jesuita da. Francisco jesuita da, eta... Hori torri bat, ziti Hori handi. da, torriko alda, bai. Bai. Bueno, leheno bat etorri zan. Etorri zan bat. Hori da, bai. Da, hoxe, beste torrikoa. Orduan gu oso gazia ginean. Bai. Umeko eskor batzuk, bai. Gaina guztua gaina tortzeko, gabaz aitegota, egun hortan, eskusa horrekin. Bai, lehen izan nire eman permiso. Bai. Hola. Bueno,
behin bat etorri ezko, bueno, badakizu, Bai. prest aurkezteko, antolatzeko, eta... Gu esko zalien goa, tortzen ba, Bai. Zate plumai. Gauza tortzia eta mugimendu dutia, ez da? Bai. Hori da, ezkontzak izango dira bertan. Bai, baten da eskuntza, bai. Hori da. Eta zalinazio abestia kantatzeko moduan altzade? Oinez. Garko batik. Gaur. Beste baten tortzen ez Beste batean orduan. Ja, atea zaritela, bete gurren badore. Hori da. Nik ebizka badaki, baina bakarrikan enitzake kapaz izango. Laguntzakin bai, baina, bueno, halako moduan. Bai. Hori da. Horrela. Bai. Ikusiko dara polei? Oso bolita, bai. Hori da. Gero azpeitian eneko festa organizatzen zuen, tamborra danean, tamborra dalako. Bai, Inauteriak ere bai. tamborra Zenak, zezenak, zezen plaza, dan izidak azue, Santo Tomasak bai. Santo Tomasak ere bai, hori da, bai. Gero, ja azte bete pasata gero, ardo dastaketa onda. Baitaren, bai, Eta zuesuaren bai. Zuzuz. Bai, dan epaile zera naiz. Epaile bezala ontzean. Bai. Eta epaile eta zer egiten zuen? Baite genuen, zuesua Osa, bestekin txoizik, eta zuziztu epaimai bezala, eta? Epaile maian, iru laulangoa den, dan hartin puntu hau, eta bai. Eta txorizua nola? Batatakin, o nola? Ez, zuesua egin da, egozita bakarrikan. Egozita bakarrikan. Bai. Orduan azken pinen zer da, arategikoak aurkezten dira? Bai, eskualderriko txapelketa. Arategiena. Arategiena, bai. Hori da. Ertsi da, kolore harra. Gero, bai, Santiago festak egotin dira. Zene zuen leheno. Hori da, Santillo. Santillo eta. Gero, zeane gazta lehiaketea aten da. Baita, be? Dan paipizika aten ez. Bai, ondo. Bai, eta asko ikastea gauza horretan. Asko, bai, nire juten naiz, da asko, bai. Oso, gaina Santillo egunan, giro hona txiten da. Giro hona txiten da, bai sarduakin, bai gaztakin, bai. Bai. Galuzeak, doan txekorra hartzen dute. Bai, eskola bai lekungo da, eta behak egingo du. Bai, oso... Zarki da. Oso festa bolilla. Urrengo nean umentzako festa goten dira, oso beti... Bai, aktibo ez ez dara zuitiarrak, hori da. Horrela, Bai. Guan apendu gutxikutanak. Hori da. Atzota izen ginen zea, museua zen atrenena, eta guain berrilare, ospitalare zabalduko zuen. Bai. Zabaldu galedo, baina hori prestatzen nahi zazta, Prestatzen, bai. Ja, prestatzen ja, bitxitak edatu ege bai. Bita, Baina prepauta zazte, ondo. Poliki, turismo galdetik lan desente ondo egiten, ez? Bai. Ala berdu gaina. Ala bihartu, hori da. Interbizioa moitzeko. Moitzeko eta gero, moitzen da jendia, baina aukerak izateko, ikusteko eta esplikatzeko eta hori dana. Gero pentsatu, egun pasa, jaige antolatzen bitu zenbat idea, eta gero paskaltzeno eta berta. Hori dudarik ezen. Dudik ezen, Eta bilatzeko oso horreixa, 8 kilometroa frentien euki bertzue zean, doiola, eta gero, 8 kilometrota, rotondan aldamenean, Mikel. Oze marrura. 6. Hori da. Zartu barra. Listo, hemen ditugu barazkiak plantxan egin da. Vale. Habek egingo dituguan, dotore platerian jarri, ezta? Aurkeztu. Hemen oso ondo daude, baina, bueno. Hau dakau aukeratuta. Vale. A ver, hemen atu ditut hemen, trenera batzuk. Hori da. Vale. A ver, ditzen da, hemen. Hola. Txukun. Bai. Aquí. Ni presentazioak zeiten duen, ezta? Asko, bai. Baina plate txuria, osea que... Dotore. Bai. Nintate gazte guztian dotore egala, Bai. Kutxatarri. Gaina atxinda egiteko erreza, oso plate erreza. Ez dago bala bate... Gaina barazkia berbitu garbitzenen lanik anez. Moztu, beste bat zuritu indeu. Lehenengo da pixik garbite dure, trapo batek garbite guta garbite dure, hori bai. Horrela.
Ondo sensazio gustatu imerre, plantxanak ematen du sensazio gorri. Bai. Piskat, hola, gordina ez, eta gorra, krikra, punto dira. Bai, hori bai. Gustatzen zat, feliz. Bai. Baina, barazki ez dira barazki, hola, hainko gorrak, bueno, zentzuria, bai, pixkat, Bai, ez, baina bueno, besteak, bueno, baleko. baleko. Txungo da, Hori da. hola. No, bueno, oliba botoko dio, pixka benetikan. Hola. Bai, Vale? hola. Gatza. Gatza, benetikan. Da, listo? Eta listo? Ba, hemen txen, behar izan da bezala, listo? Azken ikutuakin bagatoz berala. Barazkiak era desberdinetan ebaki. Plantxa bero-beroan egin, oliba olioaz. Barazkiak platereratu. Oliba olioaz eta maldon gatzaz gozatu. Listo, prest, daztatzeko. Ordena, ez dakit, dinaziko naiz, alberginiatik, ezta? Hori, bai. Hori da. Zati bat. Hola xen, montadito bat ingoet, ikudiatxoakin, eta barrura. Oan muturrak enduko diot, gari zentzuriai. Garti. Oan, hipergorrilla, hau xen beha. Zona, zatu bat hartukoet honena. Hemen gaine garri. Eta barrura. Eta beste, laga bako pa hemen. Behin inezkio, haure borratu imiat. Egia esan da, nahi barazkiak modu guztita gustatzen eskibino. Plantxan hola, buelta eta hola, olizuekin, agatzakin, fenomeno. Bueno, azpeitian gabiltza. Eta azpeitian gabiltza, behin azpeitira junezko, badaki ikusi behar deula, noiola, azpeitiko herria, xoxote, museua, hori da. Eta gero bazkaldu, afaldu, ostirala, larumata baldin bada ere, bai. Hori da. Eta gero, baitare, etxeko ere oparilare eramanin, berba? Bai, operak eman. Behin azpeitian izan ezkeo, Detalle politia da hori. hori da, eta hauek, ezaguna, pastela ezaguna egaina, nola? Egaina gozotegiko dira, haue Ignacio Etxindeko pastak dira. Bai. Eta oso ondo logratuta daure. Bai, eta berez, ikusten dut gainean, arbendola dakaela. Almendrak, bai. Hori da, bai. Eta berez izaten da bizkotxo bat, ezta? Bai, ezin da hojaldre bat basean, dago almendrakin egin dugu bizkotxo tipo bat. Bale, jan ez detingo, inorditikan bate bak ingo ikusteko aldea, Baina oso kurioso da, Ignacio behareke oso ondo lantzeu, pastelia. Hori da. Baina... Hori da, zego isuak, ezta? Bai, ikusten da nola daunez. Bai. Arkin da, hori goxio porratuko dut, Orduan bak izuen, azteitian zenba gauza ikusteko, disfrutatzeko, eta gero, bueltakoan zerbait eraman etxekoei, ezta? Gero bada beste gauzotik bat, olako horizinekoa ere, arean bolleriak eta lesuntion da ditu, kafeteik bezala, eta are oso jendea joten da. Hau da egaina eta bestia zein izan zu? Olakor. Bale, bilai emendikan, horaxe jarraitu, berezitasun hauek egiten, ezta? Hori da, eta lasai asko itziarrak, zuenak goxio. Oan, bigarrengo platera. Bale? Hori da, belara gatoz.